San Miguel Ligak irabazle bera izan du azken bi denboraldietan, Kaiku. Bizkaitarra azken bi urteetakoa errepikatzen ahaleginduko da, eta hori eginez gero, beste inor lortu ez duena lortuko du, Kaixa Koroa. Hori da aurtengo erronka nagusia. Klubantzat, egia esan, lehenengo taldia izatea hori lortzeko aukera dakana, eta horta jungo gea, baina oso zaila da, baina egia esan aurten objetitibotako importantena, igual hori izan lehige. Eskarmentu handiko lau arronlari falta ditu Jose Luis Kortak, baina bizkarrezurrari eutsi dio eta taldea goi-mailakoa izango da. Aztegiko 9 arronlari igo ditu eta Takixin Errusiarra ekarri du kanpotik. Asier Zurinaga ere berreskuratu du txoparako. Demoraldi aurreko bi estropadek zalantzaren bat eragin duten arren, Kaiku erronka guztiei aurre egiteko moduan izango da. Urrengo astetik aurre ikusiko dugu ez, baina dana dakigu, lehen urtean Ondarra bila, Urdai bai, horri ibilizian, aurten de seguru horri biliko jala. Beste ontzi berdeak Hondarribiak lanak eman zizkion Kaikuri aurreko denboraldian. 6 bandera eta Espainiako txapelketa irabazi zituen, ama Guadalupekoak. Iaz adina eginda pozik leudeke Hondarribiarrak. Saiatuko gehan lehen urtean eman gendun maila hori ematea iriztia ez, eta behin ja maila hori eman ezkeok hori ikusi berda, aurkarin mailare esamatainokoa dan, eta ja aurren manejatza baldimakia, garaipen bat beste lortzea bagenduke hobia ez. Taldeari eutsi ahal izan dio Mikel Orbañanosek, urteetako lanaren jarraipena da, eta horrek urrearen balioa du garai honetan. Bide horrek eraman du goiko tokietara ama Guadalupekoa. Luzaroa, emaitza honak eman dizkigun lan bat izan da, irutzegu, bertan arrobila landuta eta aurrea behira, etorkizun hona emate izula, eta alde hortatik ikusi da emaitzak onak lortu ditugula, eta aurten gore aurreko urteko taldetik ez dugu aldaketa askorikan, eta irutzegu gauzak ondo ditu aldima ditugu, horra aurren ibiltzeko gai izango gehala.